Gaueko 10:59 minutu 2-1 irabazi dio Osasunak Levanteri Sadar futbol zelaian, lehen mailako 15. jardunaldiko norgehiagoka izan da, eta gogora ezagun aurreko astean kopa izan zutela bi taldeek, Espainiako kopa, eta batetik Osasunak 3-5 irabazi zion Ebrori, Levantek berriz 1-1 Murtziako Zieza taldeari. Honen bestez, Alessio Lixik eta Manu del Moral Levanteko entrenatzaile berriak onaiko 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Osasuna 3-6 bateko sistemarekin irten da, Sergio Herrera izan da ATP-an kapitaina, atzealdean Inigo Argibidek jokatu du eskuinaldetik, erdian Katena izan da, Boiomo ezkerraldetik, zelai erdian Torro eta Imar Oroz izan dira, Egal aurreratuetan Jon Moncayola eskuinaldetik eta Bretones ezkerraldetik, eta gero Barnek aldetik Ruben García jokatu du, apur bat egalerago Victor Muñoz izan da, eta goian Ante Budimir. Levante berriz 4-4-2 sistemarekin irten da, Ryan izan da ATP-an, lauko lerroan atzealdean Tolianek jokatu du eskuinaldetik, Manu Sánchezek ezkerraldetik, Maturro eta Cabello izan dira atzealdearen erdialdean, Arriagak eta Benzedorrek osatu dute zelai erdia, eskuinaldetik erasoan Carlos Álvarez izan da, ezkerretik Brugué kapitaina, eta goian Iban Romero eta Eyong izan dira. Epailea Guzman Mansilla izan da, Figueroa Vázquez barrean laguntzaile, ez dute inongo lanik izan, partida zuzen eta egoki eraman dute epaileek, eta hori beti eskertzekoa da, epailei buruz ez hitz egin behar izatea. Beno, Osasuna miurak bezala irten da, miurak urtero joaten dira Iruñeara San Ferminen garaian, entzierroa egitera, eta gaurkoan Osasunako jokalariek eurei omenaldia egin nahi izan diete, hasiera bizkorra eta erritmo ikeragarrikoa eman baitio Alessio Lixiren taldeak. Beharra bazuten, aspaldian partidarik irabazi gabe ziren, aurrekoan kopan aurrera egin izanak noski morala emango zien, naiz eta kategoria baxuagoko taldeen aurka jokatu, eta gaurko partida oso garrantzitsua zen bientzat. Levante batetik entrenatzaile berriarekin ongi hasteko asmotan izango zelako noski, eta bestetik Alessio Lixik galdu ezkero gaur, bere postua, bere entrenatzaile postua Osasunan kolokan egongo zatekeen, baina irabazi duenez poza da nagusi Iruñean, eta horretaraxe irten dira jokalariak, eta 13. minutuan jada ozka asko egin eta gero, eta Levante erabat ideiari gabe utzi ostean, Ruben Garziak erdirak eta egin du, eta Victor Muñozek, hain zuzen ere erasoko jokalari txikienak, buruz sartu du gola, eta Matthew Ryan bikain gainditu du, bat eta hutsekoa zen, oso gol garrantzitsua izan da Osasunarentzat, hasieratik esan bezala estutzen hasi direlako, goian bai Bretones, bai Moncayola, sekulako horretarako taldea atera du Lixik, bere plana bikain atera zaio hasieratik, eta gainera 13. minutuan gola sartu du Osasunak. Golaren ostean apur bat esan daiteke azeleragailua altxaduela, hanka altxaduela, Osasunak apur bat, eta Levanteri nola baitean jokoaren ekimena izaten utzi diola. Egia da, golaren aurretik ere behar bada egindako presio altu horren ondorioz edo Osasunari kosta zaiola gero batez ere atzera egitea, eta Levante kontraerasoetarako hartu dituen baloietan nahiko erraz irten da, baina gero atzealdean beste behin ere, bai Boiomok, bai Katenak partida bikaina egin dute, berme handia eman dute, Lukas Torrok ere horretan zerikusi handia izan du, eta talde orekatua osatu du gaurkoan batez ere atzealdean Osasunak momentu garrantzitsuenetan. Levante berriz aurrera egin nahian ikusi dugu, baina ez Carlos Álvarez, ez Brugué, ez ditugu desberdintasuna markatzen ikusi, eta orokorrean ideiari gabeko talde bat eta ikustena entrenatzaile berriarekin, oraindik ere gauza batzuk ez dituztela oso garbi, eta pixkanaka horren esperantzan, izango dira bai Levanteko jokalariak eta baita zaleak ere noski. Eta hori gutxi balitz, 36. minutuan Ruben Garziaren gola iritsi da, Moncayolaren pasea area barruan,
eta Ruben Garziak bikain gainditu du Matthew Ryan, lehen gola garrantzitsua izan bada, bigarrena zeresanik ez, benetan partida edo lehen zatian batez ere bikain jokatu du Osasunak, eta bigarren zatian, apur bat esan daiteke Levanteri gehiago utzi diola jokatzen, ezinbestean joan beharra zuen aurrera Levantek, eta harritzekoa izan da, egia da, Del Moralek ez duela aldaketarik egin, eta lehen aldaketa bigarren zatia hasi eta 5 minutura, Lukas Torrorena izan da, Lukas Torro kendu eta Iker Muñoz sartu, egia esan Lukas Torrok arriskatu du jokaldi horretan, baina, azkenerako behintzat ezerezean geratu da, Guzman Mansillak ez du bigarren txartel horia erakustea erabaki, eta ondorioz, bere ordez Iker Muñoz atera da, min hartu du Torrok, baina partida ona jokatu du, esan dugu, oreka handia eman dio beste behin ere gaurkoan Osasunari zelai erdi horretan, apur bat bera izan da defentsaren gidaria edo esan daiteke, atzealde hori rekongi funtzionaz ezan, bera baitzen horren lehen lerroan, eta bikain beste behin ere Lukas Torro. Eta, Iker Muñoz atera denean, berak ere sakrifizio handiko lana egin du, gaurkoan denek ezinbestean zeukaten sakrifizio handiko lana egin beharra, naiz eta lehen zatian intentsitate handiarekin jokatu duen Osasuna, bigarren zatian ere horixe egiteko xedea izango zuen noski, ikusi dugu askoz ere joko zuzenagoa egin duela Alessio Lixiren taldeak, eta hainbatean ongi bakarrik ez oso ongi irten zaio garaipena eskuratu duelako, ezta? Minutuak aurrera joan ala ere Levanterena zen, jokoaren ekimena, eta hori ikusita Brugge kendu eta losada atera du Del Moralek, Brugge, egia esan, ez du bere gaua eduki, hasieratik oso baldintzatuta, Levantek apenas izan du presentziarik erasoan ere, batez ere Arriaga aipatuko nuke, jokalari oso mugikorra da, une batean zelai erdian dago, ondoren hegal batean, horrelako jokalari bat ere funtsezkoa da Levanterentzat, baina gaur noski partida hasiera batez ere baloia ateratzerako garaian eta Osasunari eman behar zaio meritua, ikeragarrizko presioa egin baitute esan dugun bezala Alessio Lixiren mutilek, eta oso garrantzitsua izan da hori. Eta, minutuak aurrera joan ala, Ruben Garzia eta Argibide kendu eta Juan Cruz eta Moi Gomez atera ditu. Ruben Garziak partida ona jokatu du, gola sartu du, goleko pasea eman du, protagonismoa galdu duen honetan funtsezkoa da, halako jokalariek ere, aukera dutenean eta hasieratik jokatzeko aukera dutenean maila hau ematea, eta Ruben Garzia gaurre eman du, eta noski zalantzak sortuko dizkio, zalantza positiboak noski Lixiri hurrengo jardunaldietan, eta bestetik Argibide, baloiak berreskuratzen eta ongi bili da, behar bada baloi bat edo beste galdu du, gero tarteka Brugge ere erraz xamar joan ez ote zaion iruditu zain, Manu Sánchezek partida bikaina egin du, baina horretan ere eta Argibideri zen olako laguntza eman dion Ruben Garziak, esan dugu ezinbestekoa zela jokalari guztien sakrifizioa, eta Ruben Garziaren partida benetan txalotzekoa izan da, ez soilik erasoan, baita atzealdean ere, bazekiten Argibide sufritu zezakeen Manu Sánchez Brugge jokalari ona ditu Levantek, eta Eion ere horrera erori ezkero, sufritu zezakeen, baina Ruben Garziak bikain lagundu dio, oso partida ona egin du bai erasoan zein defentsan, eta merezitako txaloz hartak jaso ditu, Sadar estadioaren aldetik, eta gero, Moi Gomez eta Juan Cruz irten direnean hauek ere lortu dute emaitzari eustea, ez dela gutxi, eta aparteko presentziari gabe edo igaro dira norreiagokatik. Aimarrek ere ez du jarraitzerik izan, 73. minutuan, bere ordez Errando irten da, are gehiago sendotu du noski atzealdea horre Osasunak, eta, Victor Muñozen ordez, Xeraldo Becker atera da, Aimarrek partida ona jokatu du, askotan area zapalduz, erdikalde horretatik jokoa sorraraziz, eta Victor Muñozek ere golaz gain askotan saiatu da izkin egiten, nortasun handiko jokalaria da, gaztea izanagatik kalitate handia du, erritmo aldaketa bikainak egiten ditu, eta hori garrantzitsua da gaur egunean Osasunarentzat, eta Errando eta Becker irten dira, Errando fin aritu da, baina batez ere Xeraldo Beckerren partida gaur azpimarratu behar da.
16 minutu gehi 19 minutu edo jokatu ditu Surinamgo jokalariak, joan den urtera arte Realean aritu zenak, eta partida bikaina jokatu du, ezkerralde horretan kokatu du, Lixik, baina erasoan ez ezik atzealdean ere zenbait zenbait mozketa ere egin ditu, zenbait baloi ongi berreskuratu ditu, zenbaitetan Levanteko aurrealdeari ere burua ustea sortu dizkio, eta ezinbestekoa zen, hori gaur Beker azkenean horretarako irten da, jokalari azkarra, fresko zegoena, hori eskatu dio Lixik eta hori egin du. Beraz, ziur gaur Alessio Lixik arrotasun handiz hitz egingo duela bere jokalarietaz, eta badaki garaipenerako bidea hauxe dela, gaur bezalako intentsitatearekin jokatzea, gaur bezalako partidak egitea, horrekin noski emaitzak iritsiko zaizkio oraindik ere gehiago Osasunari. 77. minutuan Cabello eta Vencedor kendu ditu, Victor García eta Ola Sagasti sartzeko, baita eta Eion ere, Morales sartzeko, Cabellok partida nahiko ahula egin du, esango dugu Levante atzealdean ere arazoak izan dituela, Vencedorrek, tarteka ukitu du baloien bat edo beste, baina Arriagaren esango nuke Arriagak egin duen lehen zatia, naiz eta Levante badakigu erasoan eta golari dagokionez, area zapaltzerako garaian eta kamutsantzean dabilela, Arriaga gaur partida bikaina egin du, ikusten da Levanteren zelai erdi horretan Bizkarrez Urmuina bera dela, eta alde horretatik horixe lortu du, eta Eion berriz desagertuta, eta Eion Levanten gehien nabarmentzen ari den jokalaria da, esaten da gainera behar bada neguko merkatuan ere irten daitekeela, eskaintza on bat iritsi ezkero ikusiko dugu zer gertatzen den, eta Moraleseko Ola Sagastik eta Victor Garziak ez dute partida iraultzerik izan, Iban Romero ere kendu du, Koia Lipu ateratzeko, Iban Romero ere gaur ez du bere gaua izan, oroar Levantek bezala aukera gutxi sortu dituzte, Osasunak hasieran egindako presioari ezin izan diote behar bezala erantzun, eta ondorioz horrelaxe amaitu da norgehiagoka, 2-0 esan bezala Lixiren taldearentzat, eta honen bestez une honetan batetik Osasuna 15. postuan geratu da 15 punturekin, Levante berriz azkena da 20. 9 puntu besterik ez dituela. Gogoratu beraz Osasunak 2, Levante huts Sadarren.